Beintzat, beste saiba kantatuko dugu, motza honena. Hau omentza, ez omentza bate elizko ja. Ez omentza eliza bate duten. Eta... Ordu, nasartzen ba omentza gizon bat, Kristo esaten zinena. Gua berriz, era bat eliza nintzen. Era bat eliza sartuta, eta zea... Baina, gaizu samarra omentzen. Eta, nintzen omentzen, ba, eliza gure txianak zintzian da salatuz eta hola, eta... Bentsat, egunen batian apaizia esan izango zion, ba, motza eta eliza juten, da, apaizia gaundi samarrak esan motzagatik, eta, bueno, sekularo asarria harrapatu izango zuen, motza honek. Eta jarri zituen berso hauek, Kristo izeneko berso saia. Ze klasea izen mereziuke zabaldutzia gazetan, fede txarrian sartzea izelako religiuko gauzetan, ilian behin konfesatzera eta jaiero mezetan. Alare pozik salduko duke, jainkua iru bezetan. Eliz aurrian txatelean zita, errezatzen egunero. Inoren biztan itxuroi geinda, jainkua saltzera gero. Iru bezetan ezin bauke, haitxigo itzage bero. Bilian ere gutxi filatu, erostu nahi zanez gero. Aiko semiel ez eiz saiatzen, gire triparen kaltera. Endian biztan itxuroi geinda, eliza ua jatera. Bilian ezin saldu bauke, haitxigo itzage batera. Hainkua zenbat matiatzen deken, hortik kontuak atera. 2000 urtian judasaridek, itzat kaldera montatzen. Bi irureun gizon gau eta egun, aidituk ikatz botatzen. Ikiza jorre gorrelakorik, ez degaskorik pentsatzen. Aze berotuk daukazkikena, ez baizo beto portatzen. Rengo batian niego nintzan, kaldera horri begira. Aire flanuak zazpi orduan, ematen ziotek jira. Esango zute haundidea dala, arren barrengo kabida. Bai biarrere horren pekatu, danak sartu gobadira. Aiko semiel etzegin nola, bizia izen horren asto. Minganetik fin itzegin arren, bideotzetik oso basto. Judas ari degi erretzeko, gauzak prestatzen abasto. Naparruara eskatu zetik, berren bagoi galasto. Besten esanik eztenko guan, hartzen beri alakuan. Ez gero pentsa beiratzeutenik, gizena eo plakuan. Luzifer zio burruntzi jakin, Judas prestio kakuan. Airi igesi egin dienik, ez egonain dainokuan. Luzifer zio burruntzi jakin, Judas prestio kakuan. Airi igesi egin dienik,
Oso persoari ona zan, ere garantian arlote samarra izan dago farmazun, eta ibili izango zan iparraldeko muga guztin, mugalari ofiziala, beha zan. Baina, bestelako mugalanetan uste ibili izala. Eta, hoxe, ba, bere sail txiki bat ekarri deu, zauna dana eta nahi balen bat zuen daun du, ba, zuen, hau behar. Iruñako ferietan. Iruñako ferietan, iragan San Ferminetan. Iruñako ferietan, iragan San Ferminetan. Euzaldi arribatu Andaluziati tropan. Merkatu ederra zautan, zaudelari bilerrotan. Datzan bikarta xuria, hartan bota dut begia. Batzan bikarta xuria, hartan bota dut begia. Andaluz batek egin daut bion zurreren galdia. Eskaini orduko erdia, hartzakirea duk zaldia. Utzirik bide ederra, hartu dut oian bazterra. Utzirik bide ederra, hartu dut oian bazterra. Zaldiarekin desferra, begi batetik okerra. Maiz jotzen zautan gitarra, ez dularekin uzkerra. Iruñeko ferietan, iragan San Ferminetan. Xenpelarren garatian, errentelean, bazian, bi bersolari, justo eta longinos. Zene baino zene berso zelebregua botatzen dut zilo. Baina, hainbesteko omen zan, ahi ezagaten fama, jendetze ikiare jabiltzen omen zuen, eta berso narazte zianian, ba, sekulago parriak eta sekulago txalgo egiten omen zizkinen jendiak, eta behin, justo, ba, arrotu gumentzan, ikide harri olago zeik uste eta pentsatu mentzun Xenpelarri bota bertzioa desafilua. Eta bota bertzioa Xenpelarri desafilua Lezoko plazan da, luzea ordu eta guzti jarri omentzizkan. Eta Xenpelarrek hartu ino mentzioa desafilua. Eta juro mentzien 2000 laun Lezoko plaza desafilua ikustea. Zeinek berso aldrebesagua kantatu. Zuek irabaki, nik ez dut esango txandan kantatu gotut, ez dut esango zein dan zeine botia, eta zuek irabaki zeinek irabazitu. Saio. Aranon sortu dira, amalau nobilo, amalau nobilo. Zortzi konfiteruak, sei botikarillo. Sei inakin talekuak, iru armarillo. Gizon batek apultxo, bizkarrian illo. Arrazoi horri kontra, norke egingo dio. Arrazoi horri kontra, norke egingo dio. Kontzientzio nadauka Lezoko jendiak, asko zoi ezpalu gurutze santuak.
asko zobi ez balu gurutze santuak. Urrikari dizki jau persona pobria. Itxasuan ari dira arbolak aldatzen, itxuak ikusi du etxia erretzen, hankamotzak badaki bidiak korritzen, mutua deia darka jendiari deitzen. Itxasora joan eta espantaturikan, etzegola kainoiri gainbeste barko ontzat. Gizona hundileak eta zipila doriak, itxasoko arraian albersari joa. Gizon bat ikusi dut irureun urteetan, marinel da bilela ontziko soketan. Haren ationa berriz itxasora urketan, zapata ordez zituen txalupak anketan. Neguan hotzak eta udan txingurriak, orbelata zipotza danak zilatuak. Zuria eta zira bat auzkat inguruan, bildurrak nago sartzeko mistuan. Gitarra eta bibolin, bandurrita arpa, eskala broita botin polain da abarka. Zezena muturka eta txerrila abarka, aurten jarri bierdi jau sekulako marka. Eguarri eguneko joaiera tristia, logeniken bapo egin jaunari graziak. Goizian jekitzian gosari txikila, zortzitako denboran berriz txokolate ona, amarretako denboran berriz txogosari ez txarra. Asizira menian olata ornela, pakiak egitera, etorri jangera. Txantxangorri batenak, sei libra tripaki, txingurri batek berriz, zazpi harto jaki. Baiak irina idio, errotak iralki, ganibetak erreta labiak ebaki. Hoien Madrian undan, xempelarrenaki. Hoien Madrian undan, xempelarrenaki. Bersotan, gehien txuna guztatzeana, bai, asko esate deo, ezean oso sakonak eta bersotzeak, eta bineo, gehien txuna guztatzeana zirila da, hoi bakio, lehen hori baita goaina da dala. Eta, erasua eta kontra erasua izan duan bersotan, ba, gehien guztatu denetako kontu bat, ezta? Horta batzuk aparta badia, guk aukerak eta txiki bat egin deu, eta, bueno, ba, guain, segidean bat abestien, segidean kanatu behizkitu eta azkar xamar espilatuz. Asi, ingo geha, Pellorrotan garaian, Pellorrota Ameriketa juna zan, behin baino, bueno, behin intzun baino, geho, be, ibilaldi horren mondurenian atxubiar izan duzun behixentetan. Ameriketa,
intzun viajearen kontua. Ba. Amerikara joaten dira banaka eta binaka. Ala moduan bizi ezinik anomen dabiltz milaka. Pelo hau ere ibili omen da, azken aldian jiraka. Tabakorik anetzuen ian, tipa utxari tiraka. Txirrita. Pelo errota sartu gabeko taberna edo dendikan. Agilean izan liteke baino, ez de pentsatzen danikan. Danak nazkatut Amerikara, alde gintzun hemen dikan. Diru gutxiko indianua, etorri zaigu handikan. Pelo. Gure txirritan jokaera nahi sekula etzait gustatu. Nere iritzi zala da baino, beira dagonak juzkatu. Beste gematen ditena edan, berak ditunak gastatu. Azkenerako gelditu oida, nun ilundu han ostatu. Ben txirrita jo mentzan, kantun, balkoitikan, apelorra eta jende hartien sartu mentzan. Berso txiki bat kantatuko bet balkoi ontatik kalera. Pelo errota ikusietan nik hartzen dedan kolera. Astia sutik etorri eta erronkan hasi altzera. Laister usatu gozatiut nik du jetxitzen ba nahi zorbera. Berda, arrazoi honez ez detegundo ezagututzen pertsonik. Poliki xamar hasi eiz bainon ez tegegingo gauz honik. Sekula inorketzidak esan erronko zuan aizenik. Balko jortatik ez tegetxiko ni usiatzeko gizonik. Txirritak atxio mentzun, Oiartzungo galtzata baserrian, bau mentzala, oso ondo kantatzezun emakume bat. Juno mentzan, Aixe bersua kantatzea, etxatuko zuen ze estilotakoa kantatu zilo. Jaso bihar dituzun nere abisuak. Hoiek izango dira gauza prezisuak. Jakinaren gainean jarri gurasuak. Bestela ez du balio gure desiuak. Eta etzekin emakume guazala Martzelina Lopetegi inguru hartan oso ezaguna zana, gasolak oso ditzezulako. Erantzuna. Aite eta amarekin izaten naiz ondo, aikin eskusarikan bat ere ez dago, jakinaren gainian dira delenago, libertadi hartuta aspaldian nago. Behin, Fernando Amezketarrak Tolosako kalian topo inamentzun pastori zuelagin, eta kantatu mentzion. Nork emango dineri pipa bat tabako, ez dut askori bihar errearterako. Ematen duna galtzen ez da aterako,
du beste baterako. Eta pastor izuela gehantzun honen zilean. Errondileak kaleko lehenbiziko dendan, tabakua saltzen ditek diruaren prendan. Nein libra bipestaz bera etzidatek eman, ire joan da esango ditek zenbat kostatzen da. Ordu terdi badauzka gire etxeraino. Ez baiz azkarro joaten onetorri baino. Loietan sartuko alaiz ipurtzuro baino. Elio errota enkantatu bentzion txirritak. Iruitze zatez kontzeko daukatela sasoi, nik ere emu itzia ez aldet arrazoi. Ez tez familirako asko gaina pozoi, alabak badauzkazu hartu nazazu sui. Zuzuiera matian ere kalterako, oi pentsatu bihartzen du nei esaterako. Atarramendu honi gezegu aterako, bi alper txarrak dira etxe baterako. Karina txatuzan batian, telerota txapelak ez du mentzun. Eta, txirritak ez du mentzion. Pello ipini zaigu guztizko graduan, ikusi ez duten nagaran untaguan. Ni umini biltzen naiz honen inguruan, general baten antza badaukat buruan. Epeñorotak. Txirrita burle egiten hasi zeran eri, ilergi handi xamarra talakoa geri. Noiz bai soildutzen balazure handi hori, argi egingo dio mundu guziari. Despegira egoki imateurako. Iri garrua zuaitzian da, xoxua sasi onduan, gaur goizean egin alean, ana noiz etorri txar.
Aurten, taja desberdina ekartzie pentsatu dugu, baina bueno, hau dia txepetxanak. Oi, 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 oi. Bueno, txepetxan gainean, Pedro Mario daño jarzeko. Askotak esan izan dudute, izon ikastun argileak, nola piztileak izan litezken gure erakuslariak. Erlia babat aipatzen dana, oizzer lan harri garriak. Jartzen dituzten gure aurrian, honek eta txingurriak. Txepetxak berriz erakusten du, hainbeste nola haibilak. Ba berrian lehen da biziko, kabila txepetxarena. Azaldutzen da eta ezaguna, goroldi jozkua dena. Arbol gerrilean untzat artian, dulekurik maitiena. Ta gizon askok ikusitzian, irizpidean daguena. Esan oidute zer konfiantza, txoritxarronek duena. Batek aixa jasoko luke, nola karga gutxi duan. Baina gustatzen zaio jartzia, adar sendo xiaguan. Amildu arren ez leike galdu, dakilelako eguan. Baina arkitzen baldin bada ere, burnizko alda miluan. Iru lau aldi xampatutzen du, seguru ote laguan. Kalurretan txorietan den, txikitsuena da bera, gaztain kolore bakarrekua, nahi bada ez da ederra. Begi argileak buru xafala, mokok jendia aurrera. Gorputza motxa hankaia burrak, xaltokako ibilera. Xalapartako egalarila, eta kantari ergela. Ta edo zeinek esan lezake, berari begiratzian. Arretarikan ez da dukala, egin leioken gaitzian. Ez idurilean arkabilari, beste zulua atzian. Egiten dilo handik joateko, aurrekua tapatzian. Erakutsi jaz pentsazagula, nola atera sartzian. Ez idurilean arkabilari, beste zulua atzian. Egiten dilo handik joateko, aurrekua tapazian. Erakutsi jaz pentsazagula, nola atera sartzian. Shh.
eso. Ezkurran sortu eta bidia badaki, oizuetan barrena sartzen da aurki. Donostiraino doa Luzia Izaki, ibai edo herrio zuek erabaki, harrien tapaki, ta zentralen jaki. Moztuta ebaki mila ababaki, aurten magina bat urmadara maki. Aurten magina bat urmadara maki. Urumea ibaiak baditu biparte, diferentziak nola hau eta marte. Ikuña gazgoikua jotzen deta parte, baina behera ditu amaika aldarte, gure estandarte, Donosti bitiarte, illa etxetarte batian dakarte, zuzen joaten da baino okertu arte. Zuzen joaten da baino okertu arte. Karabelko zubitik jarri naiz begira, ez dakizuen ontzat hau ernanita. Herri jua hor dator karga eta tira, futbol zelaian sartu rugbituan jira. Beste alder dira, antzeko dizdira, txikitik haundira pasatu dadira. Baratziak arrozal bihurtu dira, baratziak arrozal bihurtu dira. Arkitekto sailburu teknikoa paizik, arrastuan sartzeko ez da kapazik. Urak ez du ezagutzen reglata konpasik, bide berririk edo kamino errazik. Ez dauka arnasik, ez dauka jolasik, ez du egin kasik ez dakien gauzik. Lehen kendutakoa eskatu baizik, lehen kendutakoa eskatu baizik.